geltoki, Iruñako garai bateko autobus geltoki zaharrean kokatua dago eta kultur espazioa da. Ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetzaren kultur espazioa. Eraikin hau, 1934 urtean muztu zen edo ireki zuten. Izan zen estatu mailan eraikin baten barruan sortutako lehen autobus geltokia. Duela 17 urte, udalak autobus geltoki berria ireki zuen eta hau, itxita gelditu zen. Orduan, itxi eta 3 urtetara, Reas Nafarroa, Nafarroako ekonomia solidarioaren sareak, beste kolektibo batzuekin batera, udalari proposatu zion espazio honi erabilera hau emateko. Baina ez zuten inongo momentutan martxan jarri erabilera hori ematearen prozesua. 2015ean aldaketa politiko bat egon zen eta momentu horretan berriro Reas beste kolektibo batzuekin batera udalera gerturatu ziren eta momentuko udal taldeak proposamena ontzat hartu zuen. Ordurako ja sortua zegoen Geltoki Iruña elkartea eta Geltoki Iruña elkartea sortu zutenak izan ziren sozio moduan Reas Nafarroa, Emauseko trapuketariak, Ene sindikatua, Zepaen eta elikadura artisauen elkarteak sortu zuten. Eta atzetik bazegoen baita ere beste babes bat, beste 30 kolektibo sozialena edo. Ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetza ezagutzera ematearena edo pixkat eskaparatea izatearena edo bozgorailu izatearena. Baina dana kulturaren bitartez. Orduan, hemen egiten ditugu jarduera ezberdinak, ekonomia solidarioa eta elikadura burujabetza hori ezagutzera emateko. Eta Iruñako edo Nafarroako artista ezberdinei ere espazioa uzten diogu, haiek ere kilometro zero izan daitezen. Ja hasieratik ekonomia solidarioaren 6 printzipioenpean hasi ginen lanean. Pertsonak edo norberaren ongizatea oso garrantzitsua da. Orduan, adibidez, gure artean zaintzen saiatzen gara, ostalaritzan ez da oso tipikoa igandeetan lan ez egitea, hemen igandeetan ez dugu lan egiten. Guk sinisten dugu pertsona guztiek berdin balio dugula, beraz, zerbitzariak, dendariak, garbitzaileak, sukaldariak edo nik soldata berdina dugu. Errespontsabilitateak bai ponderatzen direla edo ordaintzen direla. Garai batetan, autobus geltoki honek landa eremuarekin lotzen gintuen bezala, gaur egun ere ekomerkatua ez guk programatzen, baina Zepaengoekin batera horri biltzen gara, eta gure dendan ere, eta tabernan bertako produktuekin egiten dugulan, orduan guretzako garrantzitsua da gure bizilagunek edo gure inguruko jendeak, alde batetik herrian bertan lan bizi eta lan ahal izatea, eta soldata bat ere eraman ahal izatea. Hemen ekoizleekin lan egiten dugu zuzenean, orduan gure harremanak ez da bakarra, baizik eta harreman pila, eta gero kanpora begira iruditzen zait gure zifrek erakusten dute. Gure jatetxea ia egunero betea dago, astelehenetik larun batera. 5 urte hauek erakusten digutena da jendeari iristen ari garela eta jendea gero eta kontzientzi gehiago daukala bertako produktuak kontsumitzearena. Gure propioak diren jarduera pila bat egiten ditugu, erakusketa pila bat programatzen ditugu, eskaera asko dagoelako, artista asko dagoelako hemen inguruan. Azaroan adibidez egiten dugu ekonomia solidarioaren hilabetea, eszenatoki, kontzertuak, baita ere hilabetean behin, baina guretzako oso garrantzitsua den beste jarduera batzuk badira Iruñan edo Nafarroan edo dauden kolektibo sozial guzti horiei espazio uzten diogu. Askotan izaten ditugu artista ezberdinen liburuen aurkezpenak, kolektiboen urteurrenak, festak, poetri slamak.
Momentu honetan 3 foro ditugu, interkooperazio foroak, deiturikoak. Finantza etikoenak, energiaren beste bat, eta eungintzaren industriaren inguruan dauden arazoak ezagutzera emateko beste foro bat, Orduan, 3 foro horietan alde batetik badaude denuntzia edo egiten dutena gaiaren inguruan, eta beste batetik alternatibak gai horri, Trastoteka zer den, liburutegi baten antzekotasuna daukana, baina bertan liburuak hartu beharrean, gauza ezberdinak hartu ahal izango ditugu, Adibidez, erramientak, edo gurpildun erroda bat, edo muleta batzuk, eta zergatik. Bertan aurkitzen alditugun produktuak edo gailuak edo badira normalean etxean ez ditugunak, edo etxean baldin baditugu oso gutxitan erabiltzen direnak. Orduan hemen nahi duguna da, baliabide guzti horiek denon eskura izatea eta partekatzea. Printzipioz badaukagu oraindikan hitzarmena sinatua 2024ko abenduaren 31 arte, beraz urte eta gutxi gelditzen zaigu. Hitzarmenak dioen bezala eskatzen aldugu eta eskatuko dugu prorroga bat, 3 urtetako prorroga eskatu daiteke urtez urte. Guk behintzat eskatzeko asmoa daukagu. Eta gure proposamena udalari bada eraikina ez botatzeko. Eraikin guztian helburu soziala izango lukeen zerbait egiteak eta guk behintzat hemen jarraitu,